uste du jaseia direla, eta orduan nahi bat zute ekitaldi hori hasiera emango diogu, bai? Nerea? Bueno, antes de seguir adelante, yo quiero dedicar unas palabras de agradecimiento a Leida, a la viuda de Luis Mari, porque ella pues no va a entender, va a oír, pero no va a poder escuchar, porque vamos a hacer prácticamente toda la disertación en euskera. Pero te agradecemos en el alma que hayas venido, tanto tú como otros familiares de nuestra familia, pues que no han tenido la oportunidad o no han podido trabajar en el euskera, y por lo tanto hoy no van a poder enterarse de mucho, pero les agradecemos su presencia, sin duda alguna, y ya entre todos pues ya os transmitiremos lo más importante de lo que se ha hablado con respecto a tu marido, a tu marido fallecido, bueno, a Luis Mari. Bueno, hau izan da, orduan aurrera jarraitzen dut, ideia programan ikusi dezuen bezala da, zen gure iritzi emango dugula, zer ezagutza genuen gure anaiari buruz, eta hasiera batean nik ez neukan inongo etzago sartuta programan iritzi egitea. Baina eskatu zenidate maikide guztiok mesedez hitz batzuk esateko, da mutu ingo zarete horretaz, baina eskatu zenidaten eta ni zuritzen ukatu ikusita zelako lana hartu dezuten eta zelako maitasuna, jaiera, kariñoa azaldu dezuten bai aita eta bai lankide izan zaizuen Luis Mari, ezta? Vale? Bueno, orduan, zuek ez aspertzeko, programan zegoen nik gutxo bera marin ditzen monituela, segurazki ez mango denbora esan nahi dudan guztia esatuko 10 minututan, baina nerea zu jartu zezu erlojua eta 10 minutu iristen diran esan osaba bukatu da, eta orduan pues galtzen dezunari igual ez da bestutuko izango, beraz ez dago garrantzik, vale? Bueno, orduan nik nire asmoa da Luis Mariren inguruan 4 puntu jorratu nahiko nituzke. No, baito solotuta daude nire bibentzia nahi bezala berarekin. Zeren beste maikidio, beste alderdi batetik hitz egingo dute. Guillermo hitz egingo du bere esperientzia, lankide izan zelako Luis Marirekin urte askotan unibertsitatean, eta gero baita ere batez ere ukondo lan egin zuten egan aldizkariarekin. Pablo ezin dizuete gauzan birik esan, alderantziz, Pablo da Luis Mari segurazki gehien ezagutzen duena, gu berak idatzitako biografia, hor daukazuten liburutan gero ateratzen zareten liburu eraman dezakezute, eta hor agertzen da Pablok egindako biografia gure anaiari buruz, eta gure familiako txukituta geratu ginen ikusita zerako ezagutza zeukan. Guk ezagutzen baina askoz gehiago ezagutzen zuen. Normala da. Normalean, zenide badaukazunean zenidea ezagutzen duzu zenidea bere defektu eta bere kanpoko eratik miresmena sortzen du. Eta orduan, deskubritzen zizuzen bai gauzen zu, kontu izan betzarenak edo baloratu ez dituzena. Osa, benetan esker honeko zaitugu, Pablo, egin dezun lanagatik. Bueno, nereak zalantzari gabe, alagoa bezala, bere bihotzetik eritzen dizue, ez leherretatik eta ez Luis Mariren produziotik, baitzak eta bere bihotzetik, eta Luis bere poetikaz hitz egingo du, oso lagun minak izan dira bizitza guztian, bere liburu gehienak Luis Mariren esker, Luisen esker argitaratu dira, eta hor ezagutu izango dituzue, mailan atzean jarri ditu ez Luis Mariren produzio guztia, baizik eta eskura momentu honetan azken momentuan lortu ahal izan duguna. Bere produzio asko handiagoa da, baina bueno, registratuta dago, eta web horria sartzen bazaten, iatzo bat sartu nintzen, txundituta geratu nintzen, eta adibidez, Biblioteka Nazional, Espainia Biblioteka Nazional registratuta daude 54 bere produzio, 54. Bueno, aurrera jarraitzen dut. Bueno, orduan nik zertaz hitzengo dizuet. Nik batez ere, anai bezalako esperientzia. Eta 4 puntuta, nerea izpana mozten, 4 puntu hitz egingo dut. Bata izango da, bere bizipena euskararekiko, bera eta nere artean. Bigarren puntua izango da euskararen modernizazioan berak egin zuen alegina, eta hortan ere implikatua sentitzen nahi, zeren mundu teknikotik nazor, eta bere egin egin zuen, eta beretetakoa izan, mundu teknikaturako euskara prestatua izan zerik. Hirugarren puntua izango da bere aktivismo politikoa eta linguistikoa, zeren esango izut hori, eta laugarren puntua
abaten gora ematen du, nire esperientzia berarekin erlijioa dela eta zen, asko etxegiten duen elkarrekin erlijioaz. Bueno, lehen da biziko puntua, euskararen bizipenak, elkarrekin izan dira bizipenak. Bueno, bi puntu azalduko dizkizuen, lehen da biziko puntuan, berak nola ulertzen zuen Euskal Herria eta Euskalduna zertzan berarentzat, eta bigarren puntua izango da, bere iritziz eta nire iritziz, hori konpartitzen genuen, bi puntu hori partekatzen genituen, Euskaldunak nola hartu behar duen bere inguruaren, bere unibertsioaren ezagutza, zeren bitartez. Importantea, iritzen zen, vamos. Bueno, lehen da biziko puntua. Hasiko naiz, oso telegrafikoki. Luis Marirentzat Euskal Herria zan, berdin, Euskaldunen herria. Beraz, Euskalduna da, Euskara duena. Are gehiago, Euskara darabilena, zehazkiago jakiteaz gain, hartaz baliatzen dena. Hori da, Luis Marirentzat hori zan Euskalduna. Euskal Herritar irakorrengo, erraxago jaun naiz, eta azkarrago. Euskal Herritartasuna hizkuntzak determinatzen du, zedarritzen du. Euskararen mundu ikuspegitik abiatuzkero. Euskararen mundutik abiatuz. Japonian jaio, eta Euskara ikasi ondoren Euskaldunekin Euskaraz mintzo dena Euskalduna da. Gure hiloba jule, hortik endabil, Euskalduna da, naiz eta Berlinean jaioa izan, baina ez da errusiarra. Bere amarekin soilik errusieraz hitz egiten badue, eta egiten. Beraz, kontzeptu ezberdina da. Eta zer gertatzen da Euskal Herrian jaio, da galdera oain, eta Euskaldun ez direnekin. Bueno, Gernikako Estatutuaren 7. artikuluak hau serio hitzez hitz. Hauek izango dute Euskaldunen kondizio politiko, guzti hau. Komunitate autonomoaren lurraldeko edozein udaletan, egoitza administratiboa duten guztiek. Beraz, estatutuaren arabera, danak dira Euskaldunak, baina matitzatu egin behar. Beraz, hemengo egoiliar guztiek dute kondizio politiko bera. Eskubide guztiak eta beharkizun guztiak. Baina Euskararen mundu ikuspegitik ez dira Euskaldunak. Euskara ez dakiten eta ez darabiten enean. Luis Marik ez zuen onartzen, gure estatutuak egiten duen gaztelaniaren eta euskaraen arteko itzulpena, basko berdin Euskaldun. Luis Marik itzulpen honen aldekoa zan, bali izango dudena, basko parlante berdin Euskaldun, basko no basko parlante, baskoa, asmatu zuen hori, konzeptu hori. Bio partekatzen genuen, pentsamolde honetan alderdi positiboa ikusten genen aurratiken. Ados hori, geunden, norberaren identitate kulturala eta nazio proiektu bateko kide izatea norbanakoaren eguneroko jardunak eta ahaleginak zehazten du. Ez lurraldetasunak. Non jaioa izate hutsak alegia. Beste lurraldetan ohikoa den legez. Beste batzukin esan da gauza bera. Herri honek Euskal Herria izaten jarraitu nahi badu, Euskaldunek eguneroko zeregin orotan euskaraz jarduten saiatu beharko dira. Gure herrien izaeraren bereizgarririk berinena eta ezinbestekoa euskara delako. Gure inguruko nazio eta estatu askok, honetik bukatzen dut, kokape geografikoari egiten diote referentzia bere burua izendatzean. Deutschland, England, Scotland, Ireland, Netherland. Lurra, lan, berdin lurra, kontzeptua darabilte. Baina gure kasuan gure tradizioak Euskal Herria izena darabilez Euskalduna. Bueno, bigarren puntua. Unibertsoaren Euskalduna gure inguruko unibertsoa euskararen bitartez esploratu eta barneratu eta ikasi behar du Euskalduna. Puntu honetan, bide irakusle Luis Mariz gain haren laguntzi ardegi ere izan duen. Gurea bezalako familia oroar ez abertzale batean, gure amazena karlista morratua zan, euskara jakitea norbere buruaren apaingarri kultura da zan. Apaindura, zeren funtsezkoena eta oinarrizkoena gaztelera ondo jakitea zen. Nire kasuan nahia, Luis Marik, euskara gizarte moderno eta hiritarrera egokitzeko egin zuen alegin, itzelan, eta txillardegi. Luis Mari Bandrés, Mikel Zalbide eta Andoni Zagarna industria ingeniarien danak, gaur egun zenbait euskaldun militanteo partekatzen dugun, baina bide urratzailea hien garaian
frankismoaren eta euskararen debekuaren aldian, guztiz iraultzailea zen bidea hartzera eraman ninduen ni ere hauen adibideak. Hain zuzen ere, niretzat lehen hizkuntza, nire informazio iturri nagusiena alde neurrian, nire inguruekiko harremanetan bereizgarri izango nuena, euskara izan zerriak. Ezagutzen nuen ez, ezoto bat ez hori. Ni bete ikinitzen bat zehozer, eta nera nahi ere bai, euskara darabidua da, alba guztia. Bueno, hori bai. Gaztelania, nire anaia Luis Mari bezala, hizkuntza jaso, aberats eta ondo ezagutzen merezi duen mintzaeran hartzen dut. Baina orain, ura da nire kultura paingarria. Ezagutzeko zoria izan ditugun beste hizkuntzak bezala. Zeren eta euskara konsideratzen dut, anaia Luis Mari bezala, nire oinarrizko eta barruineko hizkuntza nire ingurukoekin jarduteko. Eta bukatu da euskararen aipamena eta gure harremana euskara zela eta Luis Marirekin. Bigarren puntua pasatzen naiz, baina ematen baiezu. Bueno, azarro jamaia. Luis Marien alegina, euskara gizarte teknifikatu eta hiriko batera egokitzeko. Luis Mari eta bere belaunaldiko beste zenbait idazle eta ikertzaileen aurrera baipatuko ditut, oso jakitun izan ziren euskerak aurrean zuen erronka. Zer erronka? Euskara oso baliagarria zen baserri eta landa giroan jarduteko. Izan ere, eremuoien menungo luzez euskaldun elebakarrenak izan ziren, eta hiztun horiek bere bizitzako komunikazio bitarteko nahikoa euskara zuten. Baina 19. mendealdean, Bizkaiko Nerbioi-Ibaiko ezkerraldean ja hainbat zibururgia jarri zenean, euskal gizartea industrializatzeaz batera, hiritartzen eta teknologia berriak hizkuntza arrotzetan jasotzen hasi zen. Baldintza berri horietarako euskara egokitu beharra zegoen, eta Luis Mari alegin duten horretan urrengo 3 bide hauek jorratu. 3 bide hauek dira: hiztegigintza, hizkuntzaren modernizazioa eta toponimia. Hiztegigintza. Gerra osteko ikastolak ireki zirenean, Bilbon 1957an lehenengoa, Iruña 1958an eta tartean bai iparraldean eta bai Donostian eta bai Araban, testuinguruak sortu behar ziren eta iket-nunk, osea, hemen eta orain zeuden erronkei erantzun behar zitzaien, zeren gerra aurreko ikastoletan erabili zen hizkuntza jatxon balio. Horrek eskatu zuen erabili behar zen terminologian eta esapiden lehen bilketa sistematikoa egitea, eta Luis Mari zein Xavier Quintana aldi berean argitaratu ziren bakoitzaren hiztegien bidez, aldi berean atera ziren, beren irtenbideak eskaintzen saiatu zen. Horietatik batzuk arrakasta izan dute eta gaur egun euskararen korpusean erabat txertatua daude. Beste batzuk ez dute arrakasta izan, hizkuntzan eta soziologia linguistikoaren hiztegia. Hau ez da matematika, eta gauza gola izaten dira. Hizkuntzaren modernizazio bigarren puntua. Gizarte teknifikatu modernu honetan, hizkuntzen bilakaeren abiadura, termino berrien sorkuntzan eta zaharren eremu semantikoen aldaketan, esan nahi du, hori esplikatu behar dut, gaur egun artilezko galtzerdiak konsideratzen ditugu direla, altzaila garai batean erabiltzen duztela, mendigo izanak erabiltzen duztela, baina artila ez, erabili daiteke, bai supermerkatutan erosten deteken, erozein gozabeta. Ordone da, kontzertu beraren esan nahia aldatzen dukua, aldatu behar du hizkuntzak egokitzeko behar berrietan. Bueno, orduan, evoluzioa, kanpoko gizartean eta teknologiaren hain azkarra da. Orduan, hizkuntza berri guztiek, hizkuntza moderno guztiek, euskara beste hizkuntze bezala, bere baitako baliabide linguistikoak erabili behar ditu, abiadura horren erritmoa ez galtzeko, eta mailegatze erraz, hau da, prestamoak hartu eta espontanea erreza egin horrez, hizkuntzaren zeneko baliabideak erabili gauza berria sortzeko. Luis Mari 1998an eta Xavier Muritzak 4 urte lehenago, bakoitza bere aldetik, euskara berez eskas samar duen baliabide bat, aurrizkiak, hitzaren aurrean jartzen dien, zatitxoak, hortan nahiko makaba euskera. Eta saiatu ziren biek, latinetik hartuta hizkuntza erromaniko dituzten aurrizkien
ez guztienen, kide euskaldunak sartzen. Alemanak egin duen bezala, esate baterako, Alemanean esaten da die infrastruktur, eta jatatiko latina da, baina erabiltzauten bere bide autonomoare bai. Deak Unterbau, Unter, infra eta bau eraiketa. Biak erabiltzen dituzte. Bueno, saiakuntza horrek zenbait kasutan arrakasta izan du, ezagutzen dugu, aurre ikusi, elkarrekintza, aitzin solasa, berre eraiki, danak aurrizkia dituzte. Baina oroar, ez du horrela bide handirik egin hori. Bi ikerlariak, Xavier eta Bismari, bide urratzaileak izan diren honetan ere. Bai aurrizkien bultzakile gisa, esan dizuetan bezala, bai atzizkien erabilearen gehiagizko polibilentziaren mugatzeran. Zeren atzizkiak ostera euskera dauzka, pilo bat. Eta orduan horrek polizionia eramaten dut. Hau, kona berak izan duzunean, zesat nahi duzu, zehazki, zeren hainbeste gauzetarrak erabiltzen da. Eta orduan hortan mugatzen eta baita hitzen arteko konposaketan, hitz osoak elkartzen direnean. Astoa eta burua, astaburua. Bale? Hori da hitzelkarketa. Bueno, hori horren legeak semantikoak zintzu diren eta baita ere fonetikoak. Asto eta buru ez du ematen asto burua baizik eta astaburua. Hortan lan handia egin zuen Bismari. Bueno, gaur egun zorionez, izan ziren pioneroak, baina gaur egun zorionez, darabilgun euskara nahiko finkatuta daude lexiko sorkuntzarako baliabide horien. Uzein, Paulo bere bizitza guztia Uzein eraman du, jaia, euskaltzaindiaren baitako lexikologi irizpideen finkapenenako batzordeak, eta Euskal Herriko Unibertsitateko euskara zerbitzok egindako eta egiten duenan ari ez. Hori gaur egun nahiko finkatua dago eta lasai erabiltzak. Toponimia, azkeneko puntua zarekin bere aportazioarekin. Bismari bere kasa, inungo laguntzari gabe, gastu guztia bere poltsikotik ordainduz Euskal Herriko 7 lurraldeetan eta horitatik kanpo ere, Errioxan eta Burgosen, euskal toponimia bilduz egin zuen lan eskergaren lekuko dira, Gipuzkoako foru aldundiak publikatu zizkien 18 liburukiak. Ez daude hor, ez dugu aukera izan azkenek momentuan ekartzeko, baina bauzkazute hor, bai arabakoak eta bai iparraldekoak. Toponimia bilketa hori tokian tokiko biztanlei galdetuz eta kasuan kasuko udaletako artxibo zein erroldetan miatuz gauzatu zuen. Bilketa horre lagundu zion, goian aipaturiko lexiko sorkuntzarako euskerak mendeetan zehar erabilituen legeak ikertzeko eta euskararen aro teknifikatu berrirako proposamenak egin. Hirugarren puntua eta beste bukatzen noa, euskararen aldeko militantzia politikoa. Luismari etzen mugatu, ikerlari edo idazle baten lan isila, jarraitua eta sakona sator baten moduan egitera, baizik eta Euskal Herri oso erdaldun eta gerra zibilaren sindromearen mendekoaren kontzientzia, mendeko horren, soziedade horren kontzientzia euskalduna berreskuratzen alegin zen. Zona publikosa, oihartzun publikoa izango zuten ekintzak gauzatuz. Garai bateko Israelgo profetek egiten zuten bezala. Gauza harrigarria egin atentzio ditzeko. Biblia jaitu nazatenok, hori berrala identifikatuko ez. Ekintza horietan bidaide adizkide min izan zuen Txilarregi. Gogoan duzelako oihartzuna izan zuen Espainiako Radio Nazionala modu baketsuan okupatu zuteneko ura. Irrati horren guri hizkuntzareko jaramuri eza salatzeko. Euskal Herrian euskaraz taldeko sortzailetako bat izan zen 1979an. Eta hala banerak esan zidanez, berak eskaini zion izena talde hori. Berak. Horretak gain bere militantzia kale erreibindikazioetan parte hartuz erakutsi zuen maiz. Ez bakarrik goxoren alde, baizik eta bakearen eta justiziaren aldeko aldarrikapen askotan ere bai. Azkeneko puntuan, da mila eskertzu pazientzakete, jo badirui bukatuko duela. Erlijioarekiko elkarren bizipenak, hanera nahiarenak eta neriak. Biok Tolosako sakramenturen apaiztegian ikasia gara eta eskertzen dio benetan Juan Jori eta Juan Orzabetela sakramentuen harrak etorri dira urrututik gaur aizutelako hemen egon Luismendile alako aitorpena begitea. Eta beste norbait ere bai, esan diatu sakramentu bai, ez dut ezagutzen eta gero espero lagundu bai izan du. Baina berak, nera nahiak,
Vatikano bigarrenaren aurreko erlijio ikuspegia jaso zuen. Nik ez, nik konzilioaren berria ipaiztegia jaso nuen, eta aholkulari izan dituen apaizek asko lagundu zidate nik jada lizartzatik neraman jainkoaren irudikapen beldurgarri eta mehatxatzailea usatzen. Lagundu zediaten pila. Luis Marik ez zuen suerte bera izan. Eta bere bizitza guztian zelan sufritu zuen lekuko izan nintzen. Maiz, hitz egiten baite nuen erlijioaz, eta nengo zenbaitek hori ere badakizute oso. Familiekoa eta parte. Zorionez, mundu honetatik joan horretik bakia eta lasaitasuna aurkitu zuen. Jainkoa gure aita guztiz maitalearen irudiaz jabetu zenean. Honetan, y voy a hablar en castellano en este momento porque te voy a hacer una mención especial, Leire, porque creo que tú le ayudaste muchísimo a Ismael, tu marido, porque tú vienes de una tradición no católica, sino de nuestros hermanos reformados, eres muy instruida en la Biblia y tú le diste ejemplo de tranquilidad y de alegría viviendo la religión, y creo que eso fue fundamental para él. Eskerrik asko dira. Nik uste dut da, zorioniko getatu zitzaiola Bismari. Bueno, azken apunte gisa esango dut, egun batzuk ezagutzen dezen liburua, Roger Lenaersen jesuita flandiarraren liburu bat, jatorriz alemanezi publikatu zuen, Der Traum des Königs Nebuchadnezzar, baina erdarazki txupenak ez dago zer ikusirik horrekin, zer titula dauka, Un nuevo cristianismo es posible, 2009 publikatu zen, eta nik ezaguturen fotokopia bitartez, Bismari pasatzira fotokopia. Eta harrek asko lagundu zion bere kristautasuna berraztertzen, Bismari. Nik fotokopiatuta pasatzidan eta azken aldian bertako azalpenak izan ziren, gure arteko hizketa gai oso maiz. Bueno, goian bego, gure Luismari maitea, eta jainkoaren altzoan maitasunean blai, zorioneko izan dadila betikotasun osoan. Nik esker zuen arretagatik eta pazientziagatik. Bueno, nerea, zile dago. Etortzekoa da, autobus hartu duelako Euskal Herrian Alizien elkarteko lehendakaria, Juan Batista Mendizábal, ez dut hemen ikusten. Beraz, birien egongo da horretik, ez dakit autobusa gaur berandu gabilen, askoitik bizi da. Bueno, pues ongi etorri egiten noin. Omenaldi hau aurretik egitea pentsatu genuen, egunak errez joan zaizkigu, eta azkenek berandu izanik ere hemen bildu gara Bismari oroitzeko. Gure memoriak oroitzapenak denborarekin erraz urruntzen eta lurruntzen dira. Lurruntze hori gehiagia izan aurretik eskaini nahi izan diogu gure adiskidearen omenaldi hau, eta horretzapen ekitaldi hau. Bismarik, besteak beste, bazituen adiskiak ere, eta horren adibide da hemen gauden guztiok. Eta ez hain gutxi, eta haren horretik haren lana badalatzen eta txalotan zutenak. Hori argi eta garbi ikusten da eskuartean dugun liburua, atzean dago liburu hori, azkena eman bazaizuetan. Liburua egiterako, esan behar dugu, liburua egin duela berak nirekin batera eraman zuen leganek, beraz horko horreik eta guztiak bere esku egon da, Euskal Herrian elkartearen izentzea. Liburua egiterako ja osoki aurrekin bere lanari buruz esandako, eta idatzitekoen artean hautaketa bat egin dugu, kostaz izango pizkado, Paulo, ni eta beste bat, asko izan dira bere lanaren gainean egin diren kritikak, poesiak batez ere. Batzuk laburrak, besteak luzeagoak. Gure hautaketa barnean luzeagoetan oinarritu gara. Uste baitugu, ondo ikusten dela bere lanaren balorearen eta kalitatea. Baiz gero Paulo sakonduko duen alderdi hau eta beste bat. Lan horietatik asko gehienak liburuari berari egindako iritziak sarerak dira. Bakarka irakurtzea eta dena liburu batean irakurtzea sendotasun handiago ematen dio berari buruz esan izan denari. Amaieran, esan dugun bezala, banatuko dira liburu horiek. Bismari bere kapazitate eta gaitasun handiarakin gai asko jorratu zituen. Haietako asko eta asko ezagutza sakon batekin. Hara hor, bera
euskal ahozko literatura zaharrari buruz idatzitako 4 liburuak, euskal lirika tradizionala izenarekin. Mirandari buruzko beste biak, Mirandaren poesia egintza izenarekin. Izardi buruz, izardi lirikagileak eta bar luze bat, berak oso dezagutzen zuen Espainiako belaunaldi, 27. belaunaldia, oso sakon ezagutzen zuen. Luismariren prosea, luze eta zabal aztertu duena izan da Maite Zulaika, kasi bat egin zuen, nire zut ezagutzen, ez da egiten dagoen. Ez dago, hau die, bere liburuak. Hau die. Pena da, zeren Luismari buruz egin den tesi bakarra Maite Zulaika egin den. Horretaz gain, beste hainbat lagunek ere eman dute Luismariren aldeko iritzia. Horien lanin bat, esan dudan bezala, da liburu. Uste dugu, Luismariren lana, bere poetika, prosa, saiakera, eta bere kamandako emaitza ezagutzeko sarrera ona izan daitekeela liburu hau gero emango zaizuela. Liburu hau egitea erabaki genuenean, hala ere, berak Euskal Herriaren adiskide elkarteari, elkarteari, horrentxe etorri zaigu Juan Bautista, gure lehendakaria, etorria, azkenean ez labur da eskatu duzu. Eren egindako aportazioa eskertu nahi izan du. Eganen aurkibidea begiratzea aski da, bere aportazio lana gazte-gaztetan irasita, abidia eta nintza izan dela zeren. Bada, aurkibide bat, zabala, eganen argitaratu duena laburtza duela. Luismarik eganen izan duen aportazioa bi zatitan bana dezakegu. Bata idazle izan 2089 urtera arte. Eta bestea zuzendaritza hartu genuenetik biok batera. Luismari aspaldi hasi zen euskal literatur munduan sartzen, eta eganen aurkibideak topa daiteke esan duda bezala. Esan daiteke Luismari idazle pina eta kolaboratzaile ona izan dela egan aldizkariarentzat. Duela urte asko, eta orain berriki argitara eman dugu arkibideak hortan, alean garbi ikusten da. Luismarik eganen izan den kolaborazio oso aspaldikoa da. Bertan ikus ditzakegu horiek ere. Horretaz gain Luismariren bizitza etengabeko eta mota askotako lanez hornitua da. Haren hainbat lanek garaiko espezialisten kritikak eman zituen. Horien artean nabarmendu daiteke 1990 urtean Koldo Mitxelenak egin ziona bere hasierako liburua bidegideak izenekoari. Baina benetako jauzian, eganen barruan, eta adiskide elkartean barruan, 1980 urtean eman zuen eganen baita. Garai hartan adiskide elkarteko arduradunek, Aikart eta gainerakoak eskaini ziguten egan zuzentzeko ardura. Geroztik, urtez urte eman dugu argitara aldizkari hau. Gehien bat, kritika literarioak, izaten genituen gogoak, eta hemen dauden hainbatek ere idatzitzen dute hor, ikusten ditut emera horrean daudenak. Eta beste egila kreatibo ere alde batera utzi dabe. Gure aldizkarian idazle askok eta askok hartu dute parte, bai konsagratuak eta bai lehen pausoak ematen hasten zirenak. Horren adibide garbi bat izan da, idazle eskolarekin izan dugun harreman. Garai honetan Luismarik zuzendaritza konpartituan lan egitaz aparte artikulu, poesia eta saiakera asko idatzi zuen eganen aldizkarian. Denetariko idazteko gaitasuna zuen. Egan aldizkariaz gain etengabeko argitaratzen zituen artikuluak egunkarietan, Diario Baskon eta besteetan. Beste gai askoren gainetik, euskera, bere goera, euskera Nafarroan izan zaituen bere gai estimatuena. Baina hau ustean argien eta argi utziko da, kepa, zentzian bere harturak. Luismariren heriotza 2017 urtean gertatu zenean, eta aurretik ere erabakia genuen gure eganen zeregina esku gaztea botan guztean, eta lagin genuen 2018 urtean. Jende gaztea espezializatua, gehien bat unibertsitateko irakasleak dira gaur egun egan kudeatzen dutenak. Eta hemendikan agur bat bialdu nahi diot, gaixo dagoen gure adiskide batei koro segurolari. Lehengo urteko bidea alde batera utzi gabe, ukitu akademikoa eta sakonakoa emana izan diote egani. Jadanik argitaratu dituzte hainbat ale bide berri eta sakonaren testigu direnak. Gure garaian ere
kalitatez euskara oso gogoak izaten genuen alderdiak ziren. Baina ez genuen aldizkaria idazle konsadorretara bugatu, areago, idazle eta saialduri gaztei ere bide irekirenia. Esan daiteke, plaza hori eskaini zitzaiela garaiak ere ala eskatzen zutela. Gaur egun, baldintza seriegon eskatzen dira alor guztietan. Artikuluak sakon aztertzen dira. Mahai batek ematen die bere iritzia, eta iritzia hori lortzeko hainbat baldintza bete behar dira. Baldintza zaila bat, baina beharrezkoa doan eran aldizkari zientifikoak izan nahi baldin bat. Maian jarrita landero, oso autotik ezagutu dugu Luismari, entzule asko ezagutu duen modua, seguro asko lautik ditu, hemen gaudenok ondo ezagutu dugu Luismari, bere alde on guztiak. Guk, nik konkretuan, gorka askotan izan dut Jalankide Unibertsitatean. Uste dut, 1991 urtean sartu zela bertara, eta erretreta edo jubilazioa 2010 hartu zuela. Urte guztiak elkarren ondoren egina ditugu. Areago, biot baikinen eren aldizkariaren arduraduna. Zenbat aztertu, eztabaida, bisitaldi, haserrealdi, ibilaldi egina gara elkarrekin, eran zabaltzeko, artikulua jasotzeko, dirua eskuratzeko. Ez bakarrik eranen arguan, baita laguna moduan ere, mendira bat, bazter ikustera joan. Bera hemen ez dagoen, eta agurtu nahi dut bere un saludo para que no sé tu nombre. Beraz, hemen dagoenez baina bere poesia labur bat oneratu nahi nuke Luismariren birrelote honen inguruan bere anon balit bezala. Eta hoxe du poesio honen. Bir jaioko naiz herri, eta maiteko zaitut berriz. Bir jaioko naiz argi, eta maiteko zaitut berriz. Bir jaioko naiz txori, eta maiteko zaitut berriz. Bir jaioko naiz euri, eta maiteko zaitut berriz. Berriko naiz nire herri, eta berpiztuko naiz berriz. Nik bihotz eskatzen hori Pablo, Guillermo, eta Manolako zari, hain dela urtetarri etxeratorri ziren, esanet homenalexune bat egin nahi diteletari. Eta baita ere Luis, eta maite zelaik azaldela, zer buru gonken horietan partea hartu dute. Duela hilabete batzuk Guillermo esan zidan, hitz batzuk esango dituzut, esan dut, animatuko nahi. Baina data berberatu zen denean, esaten dut, ostras, zer egun esango denik. Guillermo, Paulo eta Luisek laguntzuten eta idazle aldarbia jorratu nahi zuten, baina niretako aitzazan. Euskararekiko baitasuna, irakusgarritasuna, lanarekiko greina, azti hori erentzien dien. Liburua jaso nunean sentimendu gazi gozo bat izan nuen. Osabak esan duen bezala, Pauloren artikular izugarri kutu egin nire. Zagutxe ezagutu duen aitaren etapa bat, gaztezenezua. Eta zer eragina izan zuen etapa horren bere sormen literarioan ez bakarrik horretan bezik eta bere bizi moduan. Hainbat ohitura, hainbat ordutegia, hainbat mania, eta tamalez bere begi ulertu ditugu. Bi urte pasa dira, niretzako zauria horretan fresko dago. Urtea pixka gogorrez, pixkatez, oso gogorra izan zen, asko bagakizuen, baina aitari laurretik hilabete lehenago ama ere intzitzen. Eta nik ere aprobetxatu nire amari ere horrena ditxo bat egiteko. Nire ama horre guntzan, Luismariren paranoiekin, ez paranoiekin, momentu hon eta txarrekin. Oso mundu desberdinetatik zetozen nire amak oso ondo ulertu zuen, oso ondo babestu zuen eta oso ondo laguntu zuen bide horretan. Eta hau izan da nire aportazio txikia, zuek esan dagoarekin oso. Asko esatuko da, hemen Pablok eta Luisek gehiago esatuko dute eta zagutuko duzuen berezako izan eta eskerrik asko guzti. Quiero saludar de manera muy especial, muy cordial a Leila, una mujer de Luismar, mi querido amigo. Usando Paulo, izango duela Luismarien poesiak eta
Nota batzuk ez dut horretan asko esateko. Luis Mari, Luis, barkatu, eusai kontu entzuten. Gertu gogartzak, a ber? Orain? Bai, esan du sarreran Paulok Luis Mari poesia dintzatu berezela, baina horretan gutxi esan dut. Luis Mari izan zen akademiko, izan zen doktore, izan zen irakasle, izan zen novelagile, izan zen filologo eta poeta. Baina niretzako batez ere laguna izan zen, zenik laguna nintzatuko naiz. Laurogei garren hamarkadan hasi genuen gure harremana. 35 urte gutxi gorabehera. Bere editore eta lagun bilakatu nintzen. Urtetan aurrera joan ahala, konturatzen gara lagunak gutxi eta bakanak izan hori direla bizitzaren zehar. Esku batekin kontatu gaitezke agian. Luis Mari horietako bat zen. Laguna izateaz gain, langile ere izan nuen, editore lanetan lagundu zidan, eta nire irakurlerik zintuena ere bera izan nuen. Elkarren originalak irakurri hori genituen, eta momentu bakoitzan zertan ari ginen partekatu ere bai. Bera aurretik, akinaren gainean nengoen zertan ari zen orduan. Aldizkarietako bere lanak apairatzen ari zen. Baitere bere ipuin guztiak bildu eta txukuntzen. Lagun bat ditzen denean, gutariko bakoitzaren parte bat galtzen da, eta nire ez daiz horretik galera horretatik osatu. Baina Luis Mari lankide eta lagun min izateaz gain, bide lagunde izan nuen hainbat bidai eta irteeratan. Irteeraiek askotan hiru lagunok egiten genituen Luis Mari, Osan Agerre, hemen den laguna, eta Neronek. Autoz baten ginen, Euskal Herriko zoko askotara. Nafarroa batez ere. Luis Mari bereziki maite zuen Nafarroa, hangoa izan baitzuen bere emaztea. Hangoa bere ametsa, Euskal Herri Batuaren ametsa berkoia. Luis Marirekin bidea egitea gozamena bat zen. Konturatu behar gara Luis Mari ia Euskal Herri osoko toponimia aztertua eta pintura zuela. Amerikabeko ezautu idatzuen bere arloan. Ez zegoen herri, soro edo basorik bere izena bildu ez zuenik. Bidaiak kronifikatu ere egin genituen. Aralarko Samirera Urabarri partean, Milagroko Geitzian poraiak ekainean, Nekea setako mahatsa irailean. Eta udara partean erromanikoaren eskizan jaintziaren eguanetik eta Gaztelako Santiago bidearen zehar bat eginen. Luis Mari edantzalea zen, esteta bat. Arduraz prestatzen zituen bidaiak, hala ere, behin Frantziako Proventzan harrapatu gintuzten gauak. Langeroketik zehar iritsia ginen, Bezierko hirira, eta ostaturik ez zinentzioan. Inundik erezin hoe bat aurkitu. Halako batean, erretxiki bateko agroturismo gisako etxe bat topatu genuen. Gela bakarra gelditzen zen. Eta hoe bakarreko aura. Homere bat afaldu, eta ondoren gelara erretiratu ginen. Baita hoe bakarrean lo egin ere. Urreko bizean ez ezer gertatu da horretan. Urreko bizean jakin genuen ez enseruneko erromatak onpidaren alboan lokartu eginen. Oraindik gogoan dut zein gozari gozoa eman zigun esekoandoreak. Pikoto batean azpia jarri zigun maila eta aurreko udaran berak konserbat aditeko pikoak jarri dituen gozartzen. Arezkero pikoak berantak izan edo ez, janditudan bakoitzean Luis Maritaz horretu naiz. Luis Mari aintzindari ere izan zen. Aintzindari iztegi gintzen, castellano ardera, castellano euskera castellano iztegia, 1977an argitaratu zena, Txillardegi begiratua, euskera batuaren abangoardia izan zen. Baita, egia da, Quintanak ez bertsuan argitaratu zula berea, baina nik uste Luis Marin askot ere erakuntza zabalako izan zuela. Milaka alde saldu ziren, nirekinane, ediziones baskesek argitaratu zuen, eta Euskarariko etxe askotan sartu zen lehenengo euskal iztegi edo Luis Marinen izan zen. Baita ere, aintzindari izan zen poesian. Gero izan zen forma berriak euskal poemagintzara ekarri zituena. Berso libreak edo sonetoaren disiplina ertxean, Luis Mari izan zen euskal poesiara berrikuntza ekarri zutenetarikoa.
Baita ere literatura azterketa estrukturalari ere Luis Marik eman zion hasiera, Lizardi, Mirande eta beste zenbaiten kritika estrukturalak burituak. Toponimean lan erraldoia egin zuen, ipar eta ego Euskal Herrietako toponimoak jaso eta sailkatu zituen. Baita ere, Arriosa eta Pirinotako Euskal Aztarnak ere. Esker Gaiztoko lan izugarria egin zuen. Benetan uste dut Euskal Herria eta bere erakunde zorretan daudela Luis Marik egin zuen lan erraldoiagatik. Eta utzi zuen ondare ezin aberatsagoaren aurrean. Azkenik, izbat abertzale eta fedeldunaz. Ezagutzen zenuten Luis Marik, abertzale sutsuan zen. Ez zuen agian politikarako behar den maltzurkeria eta disimulorik, baina biziki maite zuen politika. Batetzen Nafarroa zuen bihotzean, euskararen osasunari zegokion guztia. Nik euskararen bidean laguntzen nion, baina agarri kontuan gure diferentzia genituen. Luze eta batzuetan bortiz estobentu genuen, ez ginen ordea sekulan esaretu. Luis Mari utopia zalea zen, eta poeta bezala begiratzen zuen agian politikara. Ez dut horrekin esan nahi inozoa edo funtzionabiazenik, alderantziz, bere politikarekiko zena izabererik jasoenak itatzen zuen. Luis Mari bestalde federuna zen, eta ez nola nahikoa, harturaz eta samino beteriko federatzen berea. Politika bezain bat mintzatzen ginen teologiaz eta bere ikuspegia berrizalea zen, aurrerakoiak itxaropenez betea. Tristatzen zuen benetan erromatar egizaren azerako itasunak, eta fedearen bide eta zantzu garrien atzetik eman zituen azken urteak. Bideguru izan zituen eskuartean berebiziko zirrara eragin ziotenak. Lehenak, Manuel Olasegasti gaztelumen diren otras noticias de Dios izan zen. Utriusko Baskoniak argitaratua eta Paulo Izuetan eskutik ezagutu zuena. 11 aldiz irakurria zuen, eta Madridera joan zen gaztelumendi berarekin hitz egitera. Hildo bereko beste liburu bat Neronek eskuratu nion, eta Roger Lenaers izeneko filólogo holandar bat zen. Aunque no haya un Dios ahí arriba, zen liburuaren titulua. Beste bat zuen otro cristianismo es posible. Eta Olasegasti gaztelumen diren antzekoak esaten ditu. Bi liburuek markatu zuten berazken denboretako fedearen moratxan. Bi alabiek hankaz gora jartzen dute kristautasunaren kosmogonia eta mitografia. Hausartzen dira oso. Luis Mari hausartzen zenez, men egin zien ikuspegi garriei. Luis Mari bezala, Lenaers ere filologo ospetsua da. Ez da teologoa, bere fedea aragilizitan bizituen fedetuna behizik. Innsbruckeko partean bizita Tirolen. Luis Mari bezala, Lenaersek ere bere aragi gorritan bizitu fedea. Zeren, naiz eta aberriarengan bere itxaropen ezarri Luis Mari, barneratu eta sinetxea zuen azken uste eta esperantza jainkoaren altzoa egon dagoela. Beste Gadi bekaitza, baina giro ona hemen. Y extiendo también yo mi saludo. Sí, extiendo mi saludo a ti, Leila. No te conocía, pero tenía noticias tuyas, muy de cerca. Y paso lo mío. Ezakurrondo. Lehendik egina dut, Luis Mari Mujikaren curriculum biografikoa, Euskaltzaindiak eskainitako omenaldikoan. Eta esanak liburu honetan dago. Handik aski hurbiletik ezagutu nuen Luis Mari esteta eta humanoaren erretratoa egiten alegin zen. Eta bertan esaten nuen, bere curriculum biografikoa arraspa beraz bezi oparoa zela. Eta bere idazle bizitzan zehar hainbat argo ukitu eta landu zituela. Geologia, filosofia, literatura, lingüistika eta bide nabar, baita hainbat genero ere literaturan, poesia,
nobelagintza, narrazioa, saiakera, hiztegigintza, toponimia, eta besterik. Gutxi izango dira, arrakasta gutxiago edo gehiagorekin, hainbeste gai ukitzera heldu direna. Aitortu behar dut, naiz alegin du naizen haren argitapenen aldian aldiko jarraipena egiten, haren emana ez dudala bere osotasunean ezagutzen. Eta ondorioz nire hitzak iriki xume baten pizda besterik ez direla. Gainera, uste dut idazle baten obra bere osotasunean ulertua izateko denbora eman behar zaiola. Sorkuntza bere testiguru historikoan ostasunez aztertua izan dadin. Zentzu honetan, Luis Mari idazlearen kasua adierazgarria dela iruditzen zait. Uste baitu, haren obra, zenbat kultura eta literatura esparrutan, noiz inoratua, noiz baztertua izan dela. Noski, berea ez da kasu bakarra, baina fenomeno honek ez gaitu batera harritu behar herrialde gehienetan gertatzen den fenomenoa baita hau. Honetaz jabetzeko aski da Max Weberren lanak irakurtzea. Berak oso egokia zezten baitu nola eta zergatik ematen diren kultura talde desberdinen arteko gatazkak, maila politiko zein sozialekoen artekoak ematen diren bezalaxe. Diodana konstatazio soziologiko bat besterik ez da. Gizartearen saberean oinarritua dagoena. Nire mezuak, Luis Mari omenduaren aurrean optimista izan nahi du. Sinisten baitu, berak, bere bizitzan bezala, euskal kulturak bere berpizkunde garaia izango duela, eta han bere lekua aitortuko zaiola. Espero du. Esan bezala, haren ekarria hain daugaria, nik ondoen ezagutzen eta agian gehien estimatzen dudan saia bakarrik aipatuko dut poesiarena. Bi aro bere daitezke Luis Mariren poesigintzan. Lehena, bide giroa, eta Urbin eta Burni liburuekin irekitzen dena da. Areatzan eta Erroman egitako egonaldietan landu zituen garaikoa. Garai hau oso hurbiletik jarraitu nuen, oso. Eta elkarrekin solasaldi luzeak izan genituen zehazki euskal kultura eta literaturaren inguruan. Urdin eta Burdin liburuan Neronek egin nion hitzaurria berak ala eskaturik. Lehen poema horretan gai telurikoa nagusitzen da. Ferial de Chardin jesuitaren irakurketak eragindakoa. Bigarren poema ere antzeko itotik erreferentzia simbolikoz, disemikoz da kosmikoz betea zetorren. Ordurako modernismo joelako autore gaztelu bat irakurriak zituen. Besteak beste, Luis Garnuda, Pedro Salinas, Vicente Alessandre, Juan Ramón Jiménez, Federica García Llorca, Miguel Hernández, Antonio Machado eta beste batzuk. Bere gogoetak dituen autoreen, bere gogokoenak dituen autoren zerrenda horretan, batez ere Juan Ramón Jiménez du gustokoen. Honen 8 poema baino gehiago ditu argitaratuak, Arnaz eta Olerti 1991-92an. Poesigintzarako bere baliabide teknikoak lantzeko irakurketak egiten jardun zuen denboraldi batez. Atzerreko iturrietan aurkitu zituen bere gogoko autoreak. Garai honetan, bibliografia asko irakurtzen du, batez ere, esan bezala, gaztelau literatura, Juan Ramón Jiménez, Antonio Machado eta Azorinen eraginpean. Hasierako impresionismotik 1974ko simbolismora pasatzen da. Kontrakarrean, euskal literatura gutxi irakurtzen du.
ez baitu kausitzen autore modernotzat jo daitekeen autoreri. Ez Lizardi, ez Labaxeta, ez besterik. Euskara bera ere ez du behar beste lantzen. Hizkuntzaren alderdi poetikoa baino gehiago estimatzen baitzituen estetikaren alderdi teknikoa. Beti ekarrero ondoan geunden, baina bi mundu ginen. Bera Gaztelako paisajaren mirelde porrokatua, formalismoari atxikia, barne mundu intimistari lotua, ni aldiz. Jadanik ordurako euskal autore klasikoak irakurtzen eta existentzialismotik gizarte gaietarako jauzia ematen hasien nintzen. Baina euskara lantzen, baita euskara lantzen ere. Axular, Gardizabal, Horixe, eta orduan eskuela zeudenak irakurtzen dituen, nola ez. Gure zabelatxoak izaten genituen, normala. Bigarren aroa, 1970ko hamarkadatik aurrera hasten da. Hitzak ebakitzean liburuarekin, 1976ko Espainiako kritika saria jaso eta gero. Hau, une garrantzitsua da bere bizitzan. Federico Lorca eta Pablo Nerudaren poesigintza da nagusitasuna hartzen duena. Garai horretan euskal gizarteak bizitzituen arazo sozio-politikoak eraginda. Luis Mari poesia sozialaren esparrura hurbiltzen hasten da. Haren mamia eta soina simbolismoz eta surrealismoz jantziz. Une hartan indarrean zuten bi joera horiek elkartuz. Honela, horien estetika teknikak beretu eta euskal literaturara ekartzen aleginduko da. Zortziko hautsiak lanean agertzen den bezala. Poemagintza honetan bere lekua dute Etxebarrieta, Txiki, Mendizabal, Zabala eta Barrek. Euskal Herriak une honetan bizi duen egoera izatzen alegintzen da. Beren luman tragikotasunaren traza hartzen duena. Herri odarra mota anitzeko ukitu mistiko eta idealista hartzen da. Errazkeria eta pamfletismotik urruntzeko gurean ohikoak ez ziren adirazpide berriak erabiliko ditu. Hala nola, Machadoren disemiak, García Lorcaren sinestesiak, transposizioak, metafora presentizateak eta beste hainbat baliabide. Poesigintzan irekitzen duen bigarren ibilbide honetan bada beste berritasun bat ere, Luis Mariren zain poetikoa aberastera datorrena. Eta da, lehen hainbeste estimatzen ez zituen euskal literaturaren ekarriak ezagutzen, beretzen eta estimatzen hasten dela. Latinez bada, esera eskolastiko bat ezaguna zaiguna. Nikil boritum, quid preconit. Hau da, ezin dela maitatu, ezagutzen ez dena. Luis Mari, denboraz eta soseguz, euskal literaturak bere urritasunean duen altxorra bertzen joaten da. Hor daude lekuko giza honetako saiakera hauek. Historia de la literatura vasca, bibliografiak aipatzeke geratu dena, aztuta, Lizardiren lirika bideak, Miranderen poesigintza, euskal lirika tradizionala. Azken honek, dautomodira, azken honek, erabat txundituta utzin induen, hain gutxi ezaguna zitzaidan gaia nola lantzen zuen ikusita. Nik bederen ez nuen beste bat antzekorik parekorik ezagutzen. Ez dakit argitara eman zion eta hemen maikea dugun Luis Mari o Luis Aramburu idizkide izango dudan bai garonez gai honetan. Zerrenda hori zeren ehungarren mendeurrena zela eta 98an egindako omenaldi ekitaldietan egindako saioa erantzi gaztaio. Iruditeria eta baliabide literarioak
Orixeren poesia lirikoetan izenekoa. 76 orrialdeko saio luzea bezain sakona. Non Orixakoaren poesia mistikoan Juan Gurutzeko, Santa Teresa eta Fray Luis Leonen eragina nabarmentzen baita. Agerian jartzen ditu Orixek, baliabide teknikoetan autore greko-latinoekin, Bibliarekin eta Erdiaroko eskola mistikoarekin dituen parekidetasuna. Nabaria dira, zalantzarik ez da, euskal autore klasikoen ezagutzarekin bere poesiagintzak asko irabaztituela adierazpide teknikoen aldetik. Horiengandik, estetikaren alderdia aberasteaz gain, herri euskararen eta landuaren ezagutza sakonagotik beretzen ere ikasi zuen. Ekin horretan euskara egoera berrietara moldatu eta modernatzeko ahaleginetan Diccionario General Iteriko Hiztegiak hitzen ugaritasunean zein zehaztasunean aztertuz eta irizpide zuzenago jokatzeko aukera emango dio. Horregatik ez da harritzekoa izango Luismariren helduaroko literatura emaria hizkuntzaren aldetik nabarmenki zainduago eta lainduagoa izatea. Era berean, lehen ez bezala, ez bakarrik euskal poeta klasiko horiek, bertsolaritzaren aldetik ere neurri, puntu, eten eta beste teknika batzuk bereganatuko ditu. Honela, denboraren arian, haren literatura sorkuntzaren kutxa zabaltzen, osatzen, ohetzen joango da. Nire gustorako, Luis Mari poesiagintzan erakusten du bere zainik behinena. Barrukoena, zintzoena. Naiz tematikaren inguruan gai batzuk konstantziak diren, maizasunaren edota trataren aldetik begiratzen badira, ageri da evoluzio bat ematen dela bere bizitza poetikoan zehar. Honaz, adibide batzuk eta batzuk emango ditu bakarrik eta bukatuko dut. Existentzia. Lehen garaiko poemetan, existentziaren gaia nagusitzen da. Bizitzeko arrazoiaz, orain jazatekeroaz, ursaz eta eriotzaz galdera zorrotzak egiten dira. Erantzunek ezaren aurrean, mingostasuna sumatzen da, poema honetan bezala. Eskutik, ilarkiak, iesitik egin. Esperantza, zergatik ez daude hain hurbil. Beste estrofa bat honetan, orainaren eta geroaren arteko elkarrizketa existentziala plastikoki emana dator, galderak eta erantzunak kakotx artean jarri. Orain zaila, geroan, amildu, noiz arte, geldi zion orainak, geroak ez orde. Paisaia. Lizardik paisaiaren poeta dela esan dezakegun neurri bersuan, dugu Luis Mari ere. Baina ikuspegi desberdinetatik ikusten dute biek. Lizardi ikusten den ura deskribatzenan mugatzen da. Zerbait kapokoa da. Zirrara zorrorazten duena. Luis Mariren begirada haratako doa. Barne begiz ikusten du. Eta paisaiak beste perspektiba hartzen du. Immanentzia eta trascendentziari irekia den zerbait da. Lehen kasua, paisakea objektiboa da, deskribapenaren gertatzen dena. Bigarrengoan, subjektiboa, barne egoerari dagokiona, surrealista. Luis Marirentzat, naturaren kanpo paisaia hori, aitzakia bat baino ez da. Barne mundu kontraesankorra irudi subjektiboez adierazteko. Barne adierazpen horiek azaltzeko metaforak, transposizioak, irudi biziak erabiliko dira. Nerudaren surrealismoan oinarrituta. Luis Mari, barne paisaia intimista eta subjektibo hori lehenesten badu ere, horrek ez du esan nahi, gure begiek bistatzen duten kanpo paisajeak erakarpen poetikorik ez duenik. Euskal Herri osoan zehar egiten duen bidaian paisaiak hartzen duen lekua ia erabatekoa da. Lekuan lekuko argitasun historikoak ematen ari den aldi berean,
begien aurrean zabaltzen zaizun eizakea deskribatzen joaten zaizu. Bidaiak bilduman, 5 liburutatik 2 irakurria ditut, Nafarroa eta Bizkaian, eta horien irakurketa gozamen hutsa izan zen. Eta da. Erotismoa. Ezaguna da, aspaldiko moralismo bertsiak euskal literaturan amodioaren gaiari alteak izizizkiola 16. mendetik 20. mende bukaera arte. Detxepare gutxi daude euskal literatura zaharrean eta ez hain zaharran ere. Luis Mari, poesigintza gehiagizko moralismo kutsutik libratu nahi du eta bere lekua etortzen dio gai honi ere. Gina labana simbolizatzen du, eta neskatzaren gorputza ibai eta oian alekin, eta arragia subarekin. Barneratuan zeukan, birkindade bere hartuak, bakardadea, dakarrela eta bizi drama bihurtzen dela. Gai honetan, zola labainean mugitzen zeneko sentipena dauka. Jagoikoa. Erritxerana da beti barruan zimikoka ibiliko duen gaia edo arazoa. Lehen aroko 2 poema liburuetan egiazta daiteke bezala. Gerora ordea, 70ko hamarkadaren inguruan, euskal gizartea sekularizatu zuen einean, isiladi bat bezala sumatzen den arren, erlijio kezkak ez dira itzaltzen. Samina, bilaketa eta zalantzaren zantzuak agertzen dira behin eta berriz estrofa honetan bezala. Jangoikoa, jangoikoa. Luzaro zait isil, jangoikoa, jangoikoa, ote dut ikusmin. Fedeaz galdera egiten du beste estrofa honetan. Adirazi, zein nekezua den haren bidean aurrera egitea. Biraotzat har daitezkeen otoitz, kontraesankorrak zuzentzen dizkio jangoikoari. Birau gaitza nire otoitza, alferrik amesten den zerbait aldatza, barren errebesteak izunaren beste alderdiak, badakit isilik zaudela, ez diozuela nire biraoari axolarik, eguzkia odei bilekatzen dela, zure mezuak burutzetik ez nau asaldatzen. Erosi nauzula mi sinestea, sineskaitzik zaida, aldi berean, birolari eta fededun nauzu, bekatari eta zintzo, eta zu, hausaz, nire erreazioen mendazalde. Azken urteetan, elkarrizketa luzeak izaten genituen, eta beti ateratzen zen erlijioaren gai hau. Luis Mariren bokazio teologikoa oso bizirik zegoen. Esango nuke, hasierako arroan baino askoz ere indartsuago. Ikuspegi kritikoa erakusten zuen. Biztuna zen, ez dogmatikoa, ikuspegi zabalekoa baizik. Berak esaten zidan bezala, biziari eusteko sinesi beharra zeukan. Hauxe da nik zeugutu nuen Luis lagunaz egin dudan argazki xumea. Bifatio omenaldi ekitaldi honetatik, gure agurra Luis Mukika urren garai idazle handiari. Eta azken ohar bat. Liburu honetan bada Ederzale izeneko autore bat. Eta galdetzen zuen ene ondoko Kepak, zein da hori? Erantzun Guillermo ez dakigu. Nik uste badakizara nor den hori. Luis Mari bera da. Aztertu dut, bere aspalditik ezautzen dut, idazkera, bere literatura aurre bai, eta hori berak egindako lana da. Bigarren arrazoia nagusiago da Luis Mari bere buruaz egiten duen azterketa. Eta norkin dezake hori, berak ez besterik, beste inork ez. Mila esker. Eta egan da, gure Euskal Herriaren agizkien elkarteko antxor bat. Benetan, eta ala nahi dugu zaintzea. Eta bueno, egak hemen dira, eta
egan berrientzako ere irikita dago egan, berriz ere jarraitzeko Guillermoren datago eta hainbeste lagunak eta bat, eta ezan gainera lotzen gaitu aldizkari badela. Euskal Herriko iparra eta egoa inki Guillermokin eta zenbat lagun eta zenbat pertsona ezagutu dituten ez dago esplikatzerik iparraldetik etortzen diaren unea eta horregatik nik danoi zorionak emango dizuteke eta bihotzez txalo handi bat emango nioke Luis Mari Mokritari. Lehen esan dizela bezala berarekin harreman esku hortan aizkide momentuak, azarre momentuak eta sarretan jartzen zen bere romantzea kantatzen zuen, Luis Mari, eta maitxe zuen eskuetan zuten hori atarratzeko gazteluko kanta eta danok laguntza badituzue jarriko dugu diskoa eta horrek edukatuko dugu gaurko eginaldia. Beraz?
horretan posten gara, ez genuen espero egia esan da, hasi ginen hau antolatzen alako erantzun joria eta eskerronekoa, jasoko bainoik. Beraz, guk, azaldu zaizuen bezala, horre amaieran daukazuen, bismanide gure bihotz begietan, diguru hau, joan zaitezte, jasotzazuen, eta oai gozatxo bat, ez dago gondarazturik, edikatuta zaudete, baina motz, eta eratik ogia azalduko ditzue, zergatik eta hoen horrezko informazio txiki bat. Bismanide egin zuen gozera da. Bismanide dure azken momentutan, baina urtean, ospitalean zegoenean, atenditu zuen apaitz beltz batek. Kongoarra, orain diken egin dago, Leonard Baadri deitu izena. Kasualitatea da, gizon hori, apaitz hori, neu ingenio bezala gure gobernuzkanpoko erakundean, momentu honetan ari gara, Kongoko urgarte batean txurru, Lapuan dauen urgarte batean urrekari bat egiten. Asmorekin 25,000 personei ura edangarria emateko. Horretu ez azalduko, ez dago denbora eta okazioa. Orduan, gertatzen dena guk norbertekin gure solaskidea izaten da bertako gobernuzkanpoko beste erakunde bat. Guk ez dugu zuzenean lurralde horrekin lan egiten, baizik eta bertako ezaguntza duen eta nolabait seriotasunen erakunde batekin lan egiten dugu. Zer gertatzen da, Leonard Beardi apaitz hau hain zuzen ere gure elkarrizketalari den gobernuzkanpoko erakunde horren partaide eta fundatzailea dela, kasualitatea. Nik hori ez dekin berri, eta horren batean erabitu bizketa, ospitalean zegoela, eta adibidez, nire anahia aten dituzu, nik garaiatan egun hartan gure anahia intzenean, berginen nengoen, eta nik bere azkeneko ordutan ezin izan duen egon, baina bi duen agor telefonoz hitz egin nuen, Silvester Lordez, telefona jarri zidan, eta berarekin hitz egin izan duen. Bere azkeneko harremana, izan zen apaizunekin, eta gure momentu honetan ari gara, justo, apaitz hori ardura den, erakunde horrekin. Hor dazkazute horri batzuk, hor daude gure asoziazioaren gobernuzkanpoko erakundearen berri ematen duen informazioa, nadezoketxera eraman, eta ikusi, baita kasute baita ere momentu honetan lugaritz kontoretxean antiguan gure berri eta beste bost bertako gobernuzkanpoko erakunde berri ematen duen esposizioa, Foru aldundiak lagundu da, Donostiaren egon dela beste dutu batzutan ere bai, baina gure urte guztian zehar Gipuzkoatik ere joango da. Interesgarria da, komentatzen ditzuet, aldo zenean, abertarak batuko. Eta gure egiten gauden ez ere bai, gure laguntzen dieztigo bako, baina ematen dugu aukera honen berri emateko, eta zute baita ere, boleto batzuk, 5 euroko boletoa, nahi duenak hartu bezala, diru hauzi dezabortxe bertan, guzu eta zilotzen gara, eta boleto horretan, 5 euroko, 4,9 jokatzen duzute bateria nazionalean, eta 0,8 ematen zute baitza bezala, Kongoko proiektu horretara. Kongo proiektu horrek, daukan presupuestoak, guk hartu dugun presupuesturik handina inoz, gure hogei urteko historian, eta dira, $180,000 USA, estatu batutakoa. Gure antzinako, jarona nagusi gara, gure antzinako prezidentan 27 milioi. Bale? Bueno, ni esker behira, erguizak pasentzia batik, eta esan zamarkatu, galdera dagoen, barkatu bai, galdera dago gainia, galdera jasotzeko.